Aimarra Gitanaz, Gatiguko gitarra jolea, eta, bueno, diska honetan isladatu nahi zen dugu apur bat rocketik haratagoko musika erritmoak, musika estiloak eta sonoritate berrizek apur bat esploratu nahi izan dugu. Hala nola, Latinoamerikako erritmo batzuk, Karibe aldekoak, Afrikakoak ere, funky erritmoak, pixka bat erritmo beltzak esan dezakegu, ez? Funkia da merengea eta musika elektronikoa ere beltzentatik datoz, beltzen kulturatik dator. Eta horri ibili gara gure esplorazioa eta esperimentazioan. Gitxi gora bera esango neke letrak kontrastatzen da bela musikaren kolorea, alaitasuna eta bizitasunarekin, eta letrak dira pixka bat azidoagoak, kritikoagoak, humorearekin beti ere, baina bai isladatzen dabe egoera sozioekonomikoa, krisi klimatikoa, eta guzti hau, ez? Apur bat azkenengo urtean guk bizi izan dugun edo pandemia batetik gatoz, horrek bere jatorria deko, azkenean krisi klimatiko edo ekologikoa izango genduke ez, eta hori abordau dugu era nahiko humoretsuen esango gendu. Distopia da tropikoan astutako berba bat urteinako.